Xabier Muralarekin gaude, bera da Euskal Herriko Unibertsitateko geologoa, bere bulegoan gaude, eta berak azalduko digu gaur nola osatzen den aztarnetegi bat, eta horretarako daukagu berak eta bere lankideak egindako hementxe maketa bat, eta maketa honen gainean egingo ditu azalpenak. Maketa honetan erakusten denera da nola sortzen den ozintan aztarnategi paleontologiko bat sortzeko adibide bat. Kasu honetan, ornodunak eta ornodun barnean dinosauruekin. Orduan, fosilak izateko beharrezkoa da izaki bizidunak izatea. Izaki bizidun horiek bere eskabuz hil egingo ziren edo beste animali batek hil dezake. Orduan, dakagunean ja animali bat edo hil denean, normalean, korputzeko atal bigun guztiak janaria, okela eta guztiari desagertu ingo da, usteldu ingo da, eta geratzen direna da mineralizatuta dauden aldeak. Hauek lurperatzen badira, bihurtu daitezke fosilak. Ez behar lurperatzen ez dira fosila bihurtuko. Lurperatzen dira eta honetatik ona eman ditugu ja 40 milioi urteko saltoa, zeta da miozeno garaiko fosila da, orduan ditugu ja, ikusten zuen, lurperatuta dauden eta hor, lurperatuta daudenean ezur, horiek egiten direna harri bihurtu. Orduan ja, dezeko ja fosila direla. Orduan, fosila ditugunean arroka barnean, horrek aztertzeko sortzen dira edo egiten dira eskabazio paleontologikoak. Eskabazio paleontologikotan, paleontologa joten dira poliki-poliki arroka kentzen eta bereizten arroka dena fosilatik. Eta horreko erabiltzen dira, normalen oso ohikoa diren kuadrikulak. Jakitzeko ezur bakoitza ze puntuan atera dan. Eta egiten da aztarnategiaren mapa paleontologikoa.